dagoeneko 5 urte igaro dira, ze azkar doan denbora Euskal Herriko eta atzerriko hainbat hiritan ilegalizazioen aurka bildu ginenetik. Barcelona, Dublin, Burjasot, Baiona, Madril, armatutako poliziek galarazi nahi izan zuten arren, Iruñea eta Bilbo. Milaka eta milaka lagun bilduren ilegalizazioaren aurka, epai injustu bati jarritako elegitearen zain, etorkizunaren zain. Hauteskunde demokratikoen alde, ilegalizaziorik ez, zioten kartelak, ikurrinak, amorrua eta esperantza. Amorrua, 11. aldiz urratutako eskubideak defendatu beharragatik. Esperantza, 11. aldiz egindako bideak fruitu emango zuelakoan. Amaitzean, Bilboko areatzan eseri ginen, pantaila erraldoi baten aurrean, txiolarien jarioari adi, sakelakoak eskuetan, urduri, zer berri erkarriko te zuten. Gauerdia pasata, urduritasun euforia bihurtu zen, eta pozez eman genion hasiera ordu erdi atzeratu zen hauteskunde kanpainari. Ibai Zabal errekaren ertzetan, gora Euskal Herria askatuta oihu egin genuen, entzun genuen. Hartutako bidearen lehen aldapa malkartsuan egindako lanak, botatako izerdi eta malkoek merezi izan zuten, eta ordutik aurrerakoek merezi beharko zuten. Areatzan bildu ginen on ilusioak, eta askoz gehiagorenak bete zituen hautesontziak 17 egun beranduago. Aldi berri bati, hasiera paregabea eman genion. Herriz herri zabaldu zen aldaketaren ilusioa, ilusio gorpuztua. Hurrengo hauteskundetan ere, emaitza ona jaso genituen, eta Gipuzkoan eta 100 udalerritan bestera batera funtziona zitekeela erakutsi genuen. Ipar Euskal Herrian, Euskal Herria Bairen baitan eta Hego Euskal Herrian Euskal Herria Bilduren baitan elkarturik, Euskal Herri osoko ezkertiar eta soberanisten erreferente politiko bihurtu ginen. Oztopoak oztopo, bidean aurrera egin dugu. Lau urtetan zehar, urratsan dana eman ditugu, batzuk lehorrean eta beste batzuk lokatzetan. Uolde eta lehorte urteak izan dira, baina gure herria ehuntzen jarraitu dugu, grisali, kolorea jartzen. Legegintzaldia amaituta berriro ere, indar neurketa etorri zen, eta argi gelditu zen areatzako ilusio apur bat arrakalatu zela. Etzen ordea dena galera izan. Nafarroan, UPN-ren erregimenaren gainberan garrantzizko eragile izan gara, eta Gasteizen, Javier Maroto alkatetzatik botatzeko egindako akordioa ere egin dugu. Dagoeneko, udaberrian sartu gara, eta datorren udazkenean etorkizunari helduko diogu. Pablo Gorosteak esan zuen, erori gara, baina bihar jaikiko gara, eta bihar jaikitzeko guztion indarra behar dugu. Areatzan egon zineten guztiona, geroztik elkartu zareten guztiona, zalantzak dituzuen guztiona, biharra, etorkizuna, gaur sortzen baita.